Haupa, ongi etorri Bilboko Gazte Estimegunera, ditzen zara? Haupa, nire izena Roberto Grande da. Eta ze elkartigaz etorri zara? Ni Perreran lan egiten dut, bereziki espazio makerrean. Eta ze proiektu egin zu edo zein zu geur? Azaldu apur bat? Nik normalean lan egiten dut 3D impresorekin, Bai. eta laguntzen mutikoekik nola diseinatu gauzak 3D-en. Ematen diegu guk pizkatxo bat informazioa eta uzten diegu haiei egitekoa. Normalen etortzen dira eta eskatzen digute, nola egiten dut hau, nola egin dezaket, eta guk eskatzen diegu haiei saiatu eta nik lagunduko dizut nola aurkitu informazioa hobetzeko. Eta normalean gustatzen zaie eta gauza asko egiten dituzte. Eta zelan ikusten zu gaur egungo gazteen talentue? Egia esan da, niretzat pizka bat beldurgarria da. Etortzen dira eta dakite nik baino gehiago. Etorri zen duela urte bat, 16 urteko mutiko bat, proiektu bat saldu nahi zuela enpresa bati. Nik 16 urtekin egongoen parketan hitz egiten nire lagurekin, edo bideo-jokoak jolasten. Baina bai, talentu asko dute eta azkenean hainbeste informazioa daukate eskuetan, zer eta... Inteligentzia artifiziala, inteligentzia artifizialakaz, gauza asko ditzen dabez, chat GPT-gaz... Bai, eta tutorialak zerbait egiten nahi badute eta ez dakite nola egin. Bakarrik bilatu behar dute YouTubeen, nola kozinatu hau edo beste hau. Ez dute libururik behar, ez dute investigaziorik egin behar, badago norbaitik haiek. Bakarrik erraminta horrekaz ikusi zelan alda benein, da hitzen dabe, pagina web bat krearla desde zero, da bai. Orduan etortzen dira batzuetan eta eskatzen digute laguntza. Nire ustez importantea da esperimentazioko espazio bat izatea. Batzuk teoria asko dakite, baina ez dute ordenagailurik lan egiteko proiektu horiekin. Bai, ez deki ez erramintak. Eta adibidez, gaur bertan etorri da neskatxo bat esaten zuela, bera egiten duela modelaje irudi bere etxean, baina ez zeukan impresora. Orduan etorri da eta hemen imprimatu du zerbait. Azkenean, da haiei oportunitateak ematea. Eskerrik asko etortzi gaitzik eta ondo izan, ondo ibili. Eskerrik zuri. Agur. Agur.